Lantresna dina euskera, ezta? Baita bizitzarako uin ere. Baita. Tolosaldeko suhiltzaileok ere euskara guztien ditugu Tolosaldeko kaleak. Osasungintza euskaldun baten alde, gurekin ere egin lasai euskaraz. Euskara lore bat bestelakoa da. Zentzumen guztiak betetzen ditu. Usaindu euskara. Maiatzaren 27an Tolosoko kaleak betezkero negozio ederra. Hurbildu euskara arnastera. Sukalden estresatuta gaudenen, euskeraz hitz egiten dugu. Maiatzak 27 gehiago. Aho euskalduna konpondu nahi ditugu. Bizi euskaraz, egin euskaraz, arnastu euskara. Pozgarria da egunero euskara atariz-atari banatzea. Gu gara hizkuntza hurrengo belaunaldiei transmitituko diegunak, eta eurak dira gure ispilu. Arnastu euskaraz.